Kaixo eta ongi etorriak zuekin hizketan Kari Infernu eta gaurkoan Minecraftean gaude San Juantzuak ospatzeko ideiarekin, behintzat era virtual batean, badakizu eta mundua nola dagoen, Covidarekin, eta ezin ditugu ospakizunak egin, beraz, hau izango da Gamerauntxetik egingo dugun ekitalditxo xumea gure arbasoei omentzeko, ez da, beraiek bere garaian pagano hotxak zirela, kontutan izan da, festa hau egiten duten ekainaren 23an, eguzkiaren udarako solstizioarekin, ez bali oker, udararako paso hori ospatzeko, ez da, mundu zabalean hainbat kultura ezberdinek ospatzen dute, eta nola ez, gurea kultura milenaliala izan da, ospatzeko aukera guztia daukagu, beraz, oraintxe goaz, ospakizuna egingo den tokira, hortxe ikusten dugu ilargia ere dagoeneko irten zaigula, eta azkenengo eguzki printzak baliatuta hortxe ikusiko dugu, nola joaten den eguzkia gaur ekainak 23 San Juan bespera ospatuko da Euskal Herri guztian zehar. Eta hau izango da gure omenaldi txikia Minecraft jokoan egingo duguna eta ilargiarekin irteerakin batera gauik motzena ospatuko dugu hementxe Gamerauntxia San Juan 2020 kartela eta guzti egina bikain baita ere piztuko dugu sua nun izango den hortxe. Eta hortxe dugu, dagoeneko prest egurpila sua emateko eta txaliko dugu hori, orentxe bertan ez dugu behar eta ekintzarekin hasiko gara, sua emango diogu egurari gure arbasoeri omenaldi txiki hau buruteko. Hortxe ikusten dugu egurra su hartu dela eta atalaira joango gara ikusteko taliko dugu inguruko argia eta hementxe barne arnasketarekin eta beste danadekoekin ikusiko dugu egurra nola erretzen den Euskal usadioan oso ospetsua den hau ospatuz, alegia San Juanak, bespera udarari ongi etorria eginez ospatzen den jaia baita. Gure arbasoek egiten zuten moduan, hau izango da Gamerauntxearen partez egingo dugun omenaldi txikia. Pixkana badoa egur guztia errez gure erraiak garbituz, ez da? Gure arimak garbituz udarari begira milaka eta milaka urtan egin den moduan udarari ongi etorria emanez mundu zabalean eta noski Euskal Herrian ere. Dagoeneko egurpila gehiena erreta daukagu eta hortxe ikusten dugu azkenengo zu txikia, azkenengo zu garra, azkenengo egur pusketak erretzen. Eta ohitura den bezala zukainetik salto egingo dugu. Epale! Eta sua amaitu da, beraz, ospakizun arekin amaitzeko argia piztuko ditugu oso ondo, eta zuzirik jaurpiketa bat
honen bestez, amaitutzat emango dugu 2008ko San Juan zuari. Besterik gabe, eskerrik asko ikustegatik eta izan untxa, urrengor arte. Agur!